Astear duzuea sokadantza, momentu honetan zuek izango zarete protagonistak, dantza zaila da, nola eramaten da dantza hau? Ez da zaila, bastante erresa da eta erresingo deula ustet. Zenbatek hartuko duzu parte? Ez dakit gutxi gora bera, lehen urte baino gehiago, 12, 13, hola, etzeko zerbait. Beste urtetan baino gehiago bintzat. Zuen kasuan, Eli, Alur dantza taldeak parte asko hartzen du hemen Eibarrako festetan, adibidez sokadantza hau tradizio bihurtu da? Berez tradizioa da, ez Ibarran bakarrik, nik uste dela gauz bat herri askotan berreskuratzen nahi dana eta berreskuratu dana. Hemen gertatzen dana da, dantzatalde badagoelako orain, badirudi dantzataldeen lana dela. Eta, azpimarratu nahi deu herrikoia dela, sokadantzan edozeinek parte atzea dakala. Eta, hori bultzatu nahi deu, herriti dator eta berriro herria eman nahi genduke. Beraz, aber jendea animatzen zaigun. Zer da funtsezkoa sokadantza bat egiteko garaian? Elkarlana eta dena batea dantza egitea eta gustoa eta ondo pasatzea. Usten dugu gehien bat emakumezkoa zaretela, zein da horren zergatia? Egia esan dantzataldeen gehiengo emakumea gehalako. Eta azkenen dantzataldek hartu dunez lana huiteko, dantza huiteko lana edo ardura hori da horregatik emakume gehiengoa. Ikusten duzu aldaketa hori gertatuko ote den egunen batean? Espero du ez? Ibarran hurrengo urtean. Aurten egin nahi gendun, aurreskularia eta atzezkalia beti mutilak dia, eta aurten nahi gendun egin aldaketa, baina gaur aurten kasualidadez Aimar Rodriozola beti gurekin ibiltzen dana, 10 hilabeteako dijoa, eta behai utzi digu berriro egiten, baina hurrengo urtean aldaketa etorriko da, fijo.